Bideo honetan ikusiko dugu nola egin gure ikastaroaren backup oso bat eta zerotik berreskuratu. Hau da, kurtso huts batean, hau izango litzateke datorren ikasturtean, beste noizbait, beste ikastetxe batean berreskuratu nahi baldin baduze, aurten egindako lana. Bueno, lehenengo eta behin goaz gure Moodle instalaziora, bueno, aurtengo plataformara logeatu, bai, eta irakasle zareten ikastaroan sartu. Vale, kasu honetarako ez da behar, baina komeni da, bueno, beti eukin ohitura edizioa aktibatu. Gauza askotarako behar da. Kasu honetarako ez hain zuzen, baina bueno, hori ohitura bezala hartu. Aktibatu edizioa eta hemen kudeaketa blokaren barnean, pixkat berago dagoena, kudeaketa blokaren barnean egingo dugu bistaratzen ari garen ikastaroaren backup bat. Bai, hau da zuek oinarriz daukazuen ikastaroa, plantilla, demagun, bale? Eta plantilla honen kopia bat egingo dugu. Bai, demagun kurtsa hoia osatuta edukiko genukela edo eduki genezakela UD4, UD5, UD6. Bale, kasu honetan daukaguna hauxe da. Kudeaketa segurtasun kopia, kudeaketa blokean segurtasun kopia, eta bai komeni da irakurtzea hauetako ezarpen batzuk, bueno, danak komeni da irakurtzea. Adibidez, matrikulatutako erabiltzaileak barne ditu, ez, nik datorren ikasturte baterako kopia ez dut nahi erabiltzaileak, eta hori kentzean, hainbat gauza ere kentzen ditu. Jarduera eta baliabidea barne ditu, blokeak barne, irakasleak barne, egutegiko ekitaldiak. Ekitaldea da, Moodleen dagoen, bueno, gure klasen programazioa. Normalena litzateke baiezkoan, bale? Bueno, momentuz honela utziko dugu. Eta galdera bankua barne, baietz, bale, urrengoa. Segurtasun kopia bat garatzea denbora gutxi da, orain ikusiko duzuek, bideo honek luzapena norainokoa den. Bueno, hemen lehen egindako ezarpenak, bueno, hemen ere berriz aipatzen dizkit. Hain zuzen ere da, lehen aukeratu ditudanak. Normalean, bueno, kurtso osoaren bakapa, hau da, berriz UD bat eta beste bideo batean egingo dugu, UD bat nahiko bagenu, bakarrik aukeratuko dugu, bueno, lehenengo hemen bat ere ez aukeratu, danak kentzen ditu, eta orain bakarrik UD bat, bale? Baina beste bideo batean egingo dugu. Hemen banan hautatu behar ditut. Baina, bueno, ez da kasua, nik nahi dut ikastaro osoaren backup. Hori aipatuta dago guztiak, bale? Eta ona bera nator, eta hemen behan dago urrengoa. Urrengoa, orain beste mezu batean, bueno, egiaztatu izen hau jarriko dio, bai? Segurtasun kopia, Moodle Cursei 66, eta nire ikastaroa 1M303, AMASD, bai? Eta, bueno, hau da nik jarritako izena, berdin dio, Eta, importantea, ze datetan eta zein ordutan egin den backup. Hau interesgarria da, eta normalean proposatzen digun izena mantentzen dugu. Bale? Hori guztia, ontzat, bai? Da lehen aipatutako berdina. Bai, nik aukeratutakoak, barne hartu ditu, backup honetan. Egin, segurtasun kopia. Teorian gutxi tardatu behar du, ikusten duzuen bezala. Bai, kurtso hauek ez dira pisutsuak, zeren gure material guztia dago Google Drive-en, bale? Segurtasun kopia, ondo egin da. Jarraitu botoia sakatuz, eramaten gaitu beti leku honetara. Hau da, artxiboiek kudeatzera. Hain zuzen ere, egindako azken kopia hau da, besteak dira frogak, ahaztu, bai? Zuek lehendabiziz egiten duzuenean bakarrik edukiko duzue backup bat, eta hau da, bai? Eta ikusi bestela aztertu egindako dataren arabera, bale? Hauxe da, oraingo data, beraz, hau da guk nahi dugun ikastaroa, bale? Beste guztiak ahaztu. Bueno, zer egiten dugu ikastaronekin? Nola nire ikastaroren backup osoa den, egingo dana da, jeitsi. Eta hau da bere pisua. Jeitsi zertarako? Bueno, deskargetan gordetzeko. Jazta, gordeta dago deskargetan, hau da ordenadore lokalean deskargetan gordeta dago, zabaluko dut, ikusteko,
carpeta, abrir la carpeta que lo contiene, eta ahaztu beste, hau da lehen egin dudan beste froga bat, hori kendu, ze zuek deskargetan, daukazuen ikastaroa, hauze da, bakat bat. Eta hau pendrivean, edo zuek nahi duzuen lekuan gorde, behitu ze gutxi okupatzen da. Vale. Zer egiten dugu honekin, oraingoaz berreskuratzera. Vale. Nik berreskuratu nahiko dut beste ikastaro batean. Vale. Vale, demagun. Zer esan nahi dut. Agian ez da existitzen kurtso hori, eta hau izango litzateke zuen datorren ikasturterako kasu bera. Zuek zoaz ikastetxe berri batera, eta zuen ikastaro berria ez da existitzen. Bueno, adminek zer egin behar du, ikastaro berria sortu. Hau da, berari eskatu behar dio zuena, lehenengo eta behin, bale? Noa sortzea, hau egia zan denbora gutxi da, baina, bueno, egia zan ez zaizue asko interesatzen. Baina, bueno, egin behar dena, adminek egin behar du kurtso huts bat sortu. Eta gero horren gainean berreskuratuko dugu. Gunearen kudeaketa, baina hau zuek ez duzu ikuste, baina hau da eskatu behar duzuena. Ikastaroak, kudeatu, eta sortuko kurtso huts bat, ikusiko duzu zein adina den. Kurtso huts bat, zertan da, struktura zehatz batean, baina kasu honetan froga da, formakuntza, sortu beste ikastaro. Eta izen bat emango dio. Izena izango da, froga ezabatu. Froga ezabatu. Hau izango da, honetan utxik egongo da, kurtso utxik egongo da, eta honen gainean berreskuratuko lehengoa. Lehen izan dugu formakuntza hor gutxi, agerian jarri erakutsi, edo izkutatu, inork ez ikusteko, egongo da, baina inork ez du ikusiko ikasleek ez da dute. Noiz izantziko den kurtsoa, hemen data zehatz bat, baina hau baino ez da zuen zerako. Zazpia maseikoa, ikasarren formatua, gai formatu txat hartzen dut hau, ikusiko dugu, eta zeren hau guztia gero matxakatuko da nik dakarra da nirarekin gai formatua eta aldaketa dago. Kurtsoa dagoeneko existitzen da. Kurtso honetan admin horrek matrikula eman behar dizu kurtso horretarako sarrera. Bueno, pues horretarako eman behar dizu sarrera, kurtso bakoitzak irakasle behar du. Bueno, pues gehitu, prola, irakasle. Nik egin dut zerotik zuek egin barko zenuketen bezala. Jazta, ni naiz kurtso froga ezabatu ikastaroaren irakaslea. Bueno, jazta. Kurtsoa existitzen da. Nator kurtsoaren lehendabiziko paginaka. Jazta, ikastaro existitzen da, zuek zarete irakasleak, eta egin behar duguna da ikastaro hori goratu. Lehen pendrivean daukadana. Nola da, hemen berreskuratu, botoiak klikatu, goratuko dut, importatu segurtasun kopiaren fitxategi bat, honen bidez, goratuko dut igo fitxategia eta deskargetan daukadana ekipo deskargaz, hau da backup, goratu, igo. Eta teorian badago. Teorian badago goratu eta orain egingo duana da berreskuratu. Eta nola kurtsoaren barnean dagoen, esango diot kurtso honetan berreskuratzeko behitu. Ari da ja backup hori berreskuratzen, baina hainbat gauza baieztatu behar dizkie. Hau da berreskuratuko dudan kopia, bla bla bla, hau da dakarrena, kopia horrek dakarrena, baina listo. Eta hau da dakarrena. Hemen behan, egon behar du aurrera egiteko, jarraitu. Eta ikastaro berri gisa berreskuratu ez, ni nago ikastaro baten barruan frogak ezabatu.
egingo dana da, bigarren aukera honetan dago berreskuratu ikastaro honetan. Eta batu ikastaroa berdin luke eraginetarako, baina hobe da hau, ezabatu ikastaro honetako edukiak eta ondoren berreskuratu. Vale? Hau da, zerotik hasten garen ikastaro batean. Berreskuratu, baietz, hauek dira, ontzat dakarrena urrengoa, ontzat dakarrenarekin aurrera egin, hau da kopia seguratek daukana, izen bat jarriko dio, ze izen jarriko dio, bain zuzen ere zuen ikastaroarena. Hau da, izen hau aldatuko luke eta jarriko luke ikastaro berri baten izena. Ni ez naztearren ipiniko dut proba ezabat. Baina, zuek utziko zenukete, hor, kopia seguratzen dakarrenaren izen berdina. Hora? Ezabat, bale? Hasiko da, 2016an, irailaren 7an, demagun, bale? Berdin digu horrek. Eta hau da, rekuperatuko duena, bueno, ikusiko dugu ondo egiten duen edo ez, lehen kurtso hori utxiko da. Urrengoa, berriz, bueno, bai, estatxetik zer rekuperatuko duen, oraindik ez duekin, berreskuratu. Botoia klikatu arte. Eta orain, azten da, berreskuratzen. Oso prozesu arina da, lehen esandako bezala. Zeren oso pisu gutxi okupatzen dute, zeren backup horretan ez dago materialik daude driven, eta kurtso honetan dauden bakarrak dira material horretarako horientzako URL-ak. Bide elektronika. Teorian, kurtso hau berreskuratuko da oraintxe bertan, eta azkenik ematen du botoia, ok, eta ikusteko aukera ematen du. Ikusiko dugu. Ikastaro ongi berreskuratu da, jarraitu botoiari sakatu berreskuratu duzun ikastaroa ikusiko duzu. Hori da esan duena, jarraitu, eta lehen utxik egon bada, zertan berreskuratu duela. Vale, bueno, pues ya está. Portadan botoiak, hainbat gauza, bai. Teorian, kurtso zaharrak daukana. Hain zuzen ere ude bat, eta ude horren azte modularen aurkezpena, eta ude hogei. Hain zuzen ere, dakarrena. Bideo hau geldituko dut, zeren hau egin da dago. Venga, ondo izan, etorren barate.